La Ermita Cantabria. Los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. Si quieres comer diferente, con ingredientes de calidad, Restaurante La Corbata. Menús del día con una amplia variedad de platos y fin de semana. Comidas y cenas para grupos, menús especiales. Desde 2014, platos elaborados con ingredientes de calidad. Estamos abiertos los 7 días de la semana. En Unquera, Fomellida, Gornazo, Saldaña, Castañeda, Eras y Villamuriel. Más información en www.restaurantelacorbata.com. Este es Pablo, financiero de Adamo. Pablo este verano va con Francia, Argentina, Alemania, Turquía, USA. Con España no, Pablo va contra España. Porque si este verano gana España, Adamo da 1 año de fibra gratis a sus clientes. Y Pablo no quiere pensar en eso. Llama gratis al 1600 y cámbiate a Adamo. Que igual paga Pablo. ¿Buscas un taller de confianza? Talleres Esga. Somos expertos en reparación de todo tipo de vehículos. Disponemos de servicios de cita previa, recambios, accesorios y servicio postventa. Somos líderes en el sector desde 1980. Servicio de góndola, centro oficial de tacógrafos, asistencia 24 horas, vehículos industriales. Concesionario oficial de MAN, Stoneridge, Smith, Cargo Bull, Talleres Esga, carretera Torrelavega-Oviedo, kilómetro 5, Valles, Cantabria. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña, de compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos, de subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. Minutu bakarrik Burdinola Zafer Labs bandera hau hasteko bigarrena egiten den bigarrena hemen Lekitxoko uretan. Esan bezala lehenengo kasuan gizonezkoak hartuko dute irteera eta lau kaleetako formatua izango da, formatu klasikoa estropaden kasutan. Eta lehenengo kaldetik, kasu honetan, lehenengo txanda honetan, Busturialdea aterako da. Ondoren bigarren kaletik Laredo, Remo Club, hirugarren kaletik Mutriko arrauntaldea, eta laugarren kaletik Lutzana izango dugu. Hor ikusten dugu eguraldia, gaurko eguraldia. Aixe bolada desenteak ditugu, ia 20 kilometro orduko aize boladak. Eta zailkapena dugu pantailan, hori da KE Biligako zailkapena. Castro da lehenengo, komentatu bezala, 39 punturekin. Club de Remo Valle de Camargo, 36 punturekin bigarrena. Hor, ja, 7 puntuko tartea ikuste dugu Camargo bigarren eta hirugarren postuen artean. Portugalete da hirugarrena. Deusto laugarren, 5. Busturialdea, Mutriku 6. 7. Laredo. Eta atzerago, azkenengo postuan, Lutzana dekogu. Dana prestazteko, ja traineruak prestatzen hasi dira. Eta hor ikuste ditugu ja traineruak prestatzen. Esan bezala, lehenengo txanda honetan, lehenengo kaletik bandera zuria duen kale hori Busturialdea joango da, bigarren kaletik Laredo, hirugarren kaletik Mutriko eta laugarren kaletik Lutzana. Hor ikuste ditugu ja traineruak prestatzen,
Esan bezala haize pixka dabil, hegoaldeko haizea, itsasoa ez dago bare, itsasoa okituta dago, hori ikuste dugu eguraldia, nahiko bero egiten du, esan bezala, hego haizea dagolako, eta olatu nahiko ia metro erdiko olatuak, kasu honetan albotik etorriko dira, ipar ekialdetik gitzi gora bera datoz olatuak, beraz lehenengo eta hirugarren luzetan estriborretik etorriko dira olatuak, eta bigarren eta laugarren luze horietan baborretik etorriko dira olatuak, beraz patroiak adi egon beharko dira olatuak hartu ahal izateko. Orain entzuten ari gara, epaileak horrela erabaki dutelako, orain gaurkoan haizea dela eta irtera azkarra, edo gaztelaniaz esaten den salida rapida egongo dela, beraz bai eta prest eta bai izango da parkatu traineruak dezorezo ez egoteko irtera baino lehen. Hori guztitu dugu jada lehenengo traineruak, bigarren kaletik Laredo ikusten dugu, eta hori haizea dela eta nahiko ari da tiraka balizatik. Horregatik, epaileek erabaki dute, irtera azkarra hori egiteko. Ikusten dugunez, dana prest, ia, lehenengo kaletik Busturialdea, bigarren kaletik Laredo, hirugarrenetik Mutriku eta laugarrenetik Lutzana, traineru guztiak prest. Laster izango da irtera, minutu bat baino gitxiago. Bigarren burdinola Safer Labs bandera hau azteko. Traineroak prest, arraunlariak prest ere. Hori ikusten ditugu epailearen indikazioak. Trainero guztiak adi, dana prestazteko, minutu bat baino gutxiago. Eta adi amaikak izaten diren, eta estropada azten den. Mundu guztia prest. Azkenengo segundutxoak irtera izan baino lehen. Hor dira, dira amaikak, beraz, laizter izango da irtera. Irtera azkarra izango da, suposatzen da. Hor ikusten dugu Busturialdea lehenengo kaletik, hor balizatik tiraka, haizea dela eta. Laredoren kasuan, trainer guztien kasua da hori. Bandera txuria, gora, eta bai! Horra doaz, lehenengo txanda, bigarren burdinola Safer Labs banderako lehenengo txanda. Gabian da, estropada. Gogoratzen dugu KE2 ligako 6. estropada dela. Eta ikusi ditugu Busturialdea lehenengo kaletik, Laredo bigarren kaletik, Mutriku 3. kaletik eta Lutzana 4. kaletik. Hor ikusi ditugu Busturialdeko arraunlariak, Jon Pérez, Roseñada patroilanetan, Poparian Peio Lozano, Carvajosa eta Kemen India, atzetik Iker Cortaza, Kai Simpson, Oñatz Gainza, Aitor Akarregi, Iker Urizar, Markel Berridi, Zenen Parkatu de Bilbao, Luis Ángel Salvador, Aimara Espiri eta Euken Cantalapiedra Kobre bezala, eta proaren kasuan Ibai Arengo. Horik dira Busturialdeko arraunlariak, eta hor ikuste ditugu ere Laredoko arraunlariak. Hor ditugu patroilanetan Asier Rodero, Unai Prado eta Ibon Fernández Poparian, Elier de Martín, Aitor Rodríguez, Aritz Granado, Markel González, Ander González, Joaquín Avellanal, Aitor Barrio Canal, Izan Romero, gero Kobretan Andrés Silva eta Diego Erlantz González, eta proa bezala
Aimar Lerma, entrenatzaile Oscar Prado da kasu honetan, eta goratzen dugu Laredo aurtengo kasuan izango litzatezkela Bakaikuren bigarren proiektu bat. Hor ikuste ditugu mutrikuko arraunlariak, patroi lanetan Ekaitz Iza, Eritz Egia eta Mikel Paredes Poparian, eta proa bezala Iñaki Iriondo eta kobretan Jon Rosales eta Jon Odriozola. Laizter, helduko dira lehenengo traineruak kanpoko ziabogetara, kanpoko maniobretara, eta hor ditugu Lutzanako arraunlariak, ederra traineruko arraunlariak, patroi lanetan eta baita ere entrenatzaile bezala Aitor Zautu, Jori Txikaza eta Aimar Abajo. Poparian, Daniel Zidontza eta Oian Egaña atzetik, Mikel de los Ríos, Ibai Urrutia, Iker García, Jon Badaya, José María Talledo, Aixier Martínez, Luke Wright, Javier Barandiaran kobre bezala, eta Gorka Martínez proan. Zan bezala, Aitor Zautu da entrenatzaile eta patroia. Eta hori ikusten dugu ja, pizkat bigarren kaleko Laredo, pizkat atzetik dabilela, hori dirudi, hemendik ikusita, hor agertzen den irudian. Eta 3 minutu pasatu dira ja. Estropada azienetik, laster ibiliko dira ja lehenengo ziaboga horretan, lehenengo maniobran. Segundu gutxitan edo minutu gutxitan, hori ikusi ditugu, olatuen talkak, traineroen proak gora eta behera. Eta badirudi, hor mutriku hirugarren kaletik doala pizkat aurrerago beste haien aurkariak baino pizkat aurrerago. Hor doaz, Gipuzkoarrak. Hor Ekaitz Itza patroi lanetan goratzen dugu. Egoitz LS Garaien gizonak ordoaz momentuz estropadan buruan, badirudi. Ea zer gertatzen da orain bigarren luzetan, bueltako luzetan, ea patroiek olatuak aprobetxatu ditzazketen, ala ez. Hor ikusten dugu ere Busturialdea aurrerantz joan nahi duela. Hor badirudi ibiliko dela lehenengo txanda hau, Busturialde eta Mutrikuren artean. Laizter izango dira traineruak lehenengo ziaboga horretan, eta badirudi Busturialdea orain buruan dabilela. Adi lehenengo ziaboga egitera doazela. Badirudi hor dabilz biak. Badirudi lehenengo Mutriko atera dela. Hortxe ditugu bigarren postuan hirugarren postuan barkatu sartu da Lutzana, eta azkenengoa Laredo, ea Lutzanako gaurkoan posturen bat igo dezaketen zailkapenean, momentuz azkenengoak dira. Eta godartzen dugu orain banderak ikusita haizea haien kontra dabilela, horregatik zabaldu dira hainbeste traineruak lehenengo ziaboga honetan. Eta orain beruntz datoz bigarren luze honetan. Hor ikusten ditugu lehenengo bi traineruak, Mutriku eta Busturialdea eta Mutriku. Laizter izango ditugu lehenengo ziabogako denborak, eta ikusiko dugu nor sartu den lehenengo. Bost 0 bederatzi Busturialdearen txat, bost 22 Laredoren txat bigarren kaletik, bost 06 Mutriku beraz lehenengo sartu da, eta Lutzana bost 18. Horiek dira denborak momentuz lehenengo ziaboga horretan. Beraz Mutriku liderra bost minutu 6 segundurekin, Busturialdea atzetik bost minutu eta 9 segundurekin, ondoren Lutzana bost minutu 18 segundurekin,
eta azkenengo Laredo sartura 5 minutu 22 segundurekin. Hor ikusten ditugu orain patroiak jotake lanetan bigarren luze honetan, orain olatuak pizka bat albotik, baborreko albotik eta popatik etorriko zeizkie. Eta hor ikusten ditugu desberdintasunak, aldea, haien arteko aldea, Mutrikuk Busturi aldeari 3 segundu, Lutxanari 11 segundu eta Laredori 16 segundu. Ordoaz ja bigarren ziabogaren bila, hor ikusi ditugu epaiak bi ontzi horien artean, Busturi aldea parkatu, ez? Laredo eta Lutxanaren artean badirudi dauziela. Beraz, baten bat bestearen kalera sartu da, goratzen dugu Laredo bigarren kaletik atera dela eta Lutxana laugarren kaletik, beraz kantabriarrak kanporantz atera ote dira edo Lutxanakoak barrurantz. Baina ordoaz ja bigarren luze horretan olatuak haien alde, haien kontra, beraz ez dute dena haien alde, haizaren kontra egin behar dute arraun, goratzen dugu hegoaldeko haizea, orduan lurretik itsasora doa. Hor ikusten ditugu, momentuz badirudi Mutrikok hartu duela aurrea, Mutriku dala estroparen proan. Hor ikusten ditugu Egoitz LS garaien gizonak, momentuz 5 minutu eta 6 segundoko denbora jarri dute erlojuan lehenengo ziaboga erretan 3. kaletik. Eta ea zer gertatzen den hor azkenengo postu horietan, baina momentuz Mutriku estropada buruan. Hor ikusten dugun ekaitz hitzaren lana, patroi Mutriku arraren lan hori, baita bere arraunlariena. Hor doaz, hor dronaren plano politau, Mutrikutarren boga hori, hor bigarren ziaboga horren bila, eta laizter izango dira minutu gitzi batzutan, o segundu gitzi batzutan izango dira ja bigarren ziabogan. Hor estriborreko arraunlari hori arazoekin, azkenean arraunak olatuekin traba egiten dute, eta beste zailtasun bat da arraunlarientzako. Horrekin egin beharko dute lan, edo hori kontuan izan beharko dute arraunlariek. Eta laizter izango dira, bigarren ziaboga horretan metro gitzi batzuk falta zaizkie, eta goratzen dugu momentuz Mutrikuk jarri duela denborarik onena erlojuan, 5 minutu 6 segundurekin, Busturi aldea bere atzetik, 5 minutu 9 segundurekin, Lutxana 5:18rekin, eta Laredo 5:22rekin. Gogoratzen dugu, ontzi hauek zailkapen orokorrean momentuz bosgarren, 6garren, 7garren eta 8garren direzela. Mutriku da 6garren, Busturi aldea 5garren, Lutxana azkenengo 8garren eta 7garren da Laredo. Beraz, gaur zailkapen orokorrean aldaketak egon daitezke, dauden ematen diren zailkapenaren arabera, baina momentuz Mutriku da proan, Mutriku da estropada buruan. Laizter izango dira bigarren ziaboga horretan, Laizteri onduko dira Lanerditara. Momentuz badirudi Mutriku lehenengo, Busturi aldea bigarren, Laredo bigarren eta Lutxana azkenengo dela. Hori badirudi, ea zer gertatzen den, Lanerditan
Hor ikuste dugu Mutriku olatuak hartzen, Ekaitzitzaren lana, estropada bigarren luze horretan, hor patronedatuak, ea ze gertatzen den orain Ziabogan, aixe haien kontra, adi, eta bai Mutriku, hor Leicester Busturialdea, ea Busturialdea, bai Busturialdea, traineru bateko aldea dagoela dirudi, beraz hori bilgo dira, 3 segundutzoko aldearekin, gitxe gora bera, Leicester helduko da la Pejinuka, Laredoko trainerua Lutxanari aurrea hartu dio, Lutxanako ederra traineruari, hori ikuste ditugu Laredokoak, Leicester helduko dira, proa prestatzen, adi bigarren kale horretatik Laredo, eta adi Laredo, bai Laredo, eta Leicester Lutxanaren txanda izango da, lanerditan, ea Lutxana, laugarren kaletik, Leicester Lutxana estriborretik, Lutxanari estriborretik joan zaio maniobra, proariak oso azkar sartu du, patroiak esan dio momentuan, sartu du arrauna, beraz, ziau izan beharko dute Lutxanako arraunlariek. Eta, ederra traineruak aurrera jarraituko du. Baina hor ikusi izan dugu, hor errepikapenean nola Lutxanari estriborretik joan zaiola bigarren Ziaboga hau. Baina, hor ikusten dugu ederra trainerua, horatzen dugu haizea haien kontra zegoela, trainerua boiaren kontra bultzatuko zuela, baina momentuz maniobra hori ez da ona, eta ea zer gertatzen den sailkapenean. Baina Ziaboga hori ona ez da, epaiek ez dute ontzat emango, eta hor ikusten dugu epaien itsasontzia hurbiltzen dela, eta gelditzeko esan die epaileak, beraz, bandera urdina, eta Lutxana, hor ikusten dugu Aitor Sautu berbetan dago, beraien, hor ikusten dugu proba badirudi negarka dagoela, dirudienez, bere arraunlarien edo taldekideen animoak jasotzen, baina bai, Lutxanaren estropada bukatu dela badirudi. Hor ikusten dugu proa Gorka Martínez negarka dirudiela. Eta hori izan da gertatu dena. Eta hor eta bai, alaze da, epaiak estropadaz kanpo utzi dute Lutxana, eta hor ikusten ditugu ja, bigarren Ziabogako denbora horiek, 11 minutu 51 segundu Mutrikurentzat, jarraitzen dute, Buzkoarrak jarraitzen dute hor aurrean, proban, 3. kaletik, lehenengo kaletik Busturialdea, 11 minutu, eta 59 segundu, beraz bigarren, eta bigarren kaletik Laredo, 12 minutu 30 segundu. Eta Lutxana, esan bezala, kale egin du Ziaboga horretan, beraz, estropadatik kanpo geratu dira. Azpimarragarria da, esatea, kasu horretan, atzerantz egiten baduzu eta estropada edo Ziaboga parkatu ondo egiten baldin baduzu jarraitu dezakezula arraunean, egia da denbora nahikotxo galtzen duzula, baina aukera hori baduzu, posible da hori egitera, atzerantz egitea eta berriro Ziabogia egitea, baina Aitor Zautuk, Lutxanako patroiak, hori ez egitea aukeratu du, eta dakartzan ondorioak pairatuko dituzte Lutxanako arraunlariek. Bitartean Mutriku
hori ikusten dugu proan, estropada buru momentuz Gipuzkoarrak, 16:40 segundu igaro direnean, ikusten ditugu Laizter helduko direla hirugarren ziaboga horretara. Gauza asko momentuz gertatu dira eta bakarrik da lehenengo txanda gaur Lekitxon. Baina hori ikuste ditugu Mutrikuko arraunlariak, hor ikusten ditugu Egoitz LS Garairen gizonak prestatzen ja. Ea zer gertatzen den ziaboga honetan, baina momentuz ondo, zabalik Mutrikuarrak, azkenengo ziaboga horretan, bigarren Busturialdea, eta Laizter izango da Laredo baita ere, baina momentuz, 3 ontzi bakarrik, hor ikusten dugu haizearen kontra ibiliko direla, eta hor berotzen dagoen traineru bat dago, ez dago estropadan, momentuz Laredo faltara, horatzen dugu, hor ikusten dugu Laredo. La Pejinuka trainerua, laster ziaboga egitera. Ea Laredo tarrek nola egiten duten ziaboga, bigarren kaletik. Ea nola egiten duten, adi, eta bai Laredo. Esan bezala nahiko zabalik, haizeak tirak egiten duelako, baina baditugu geratzen diren 3 ontziak, estropadan geratzen diren 3 ontziak, bueltan. Eta 3. ziaboga honetan egindako denborak, Busturialdeak 17 minutu eta 33 segundu egin ditu. Bigarren kaletik Laredo 18 minutu 20 segundu. Eta 3. kaletik Mutrikuk 17 minutu eta 24 segundu. Eta esan bezala 4. kaletik ez dago arraunlaririk. Beraz, horixek dira denborak. Mutriku badirudi txanda hau irabaziko duela 17 minutu eta 24 segundurekin, 9 segundu beranduago Busturialdea 17 minutu eta 33 segundu, eta 18:20 Laredorentzat bigarren estropada honetan. Beraz, ekaitz hitzak patroneatutako trainerua badirudi traineru horrek eramango duela lehenengo txanda. Hor dira Mutriku eta Busturialdea, lehenengo eta bigarren zailkatu lehenengo txanda honetan. Azken luze honetan, azken metro hauetan. Ea zer gertatzen den, badirudi Laredo Mutrikuren kaleruntz doala, olatuak aprobetxatu ahal izateko, olatu horietatik segundu batzuk laburtzeko. Eta ordoaz bi traineruak. Hor ikusten dugu berotzen ari den Portugalete. Baina bitartean, Portugaletek urrengo txanda egingo du arraun, bitartean Mutriku Busturialdea eta Laredo dira estropadan, momentuz Gipuzkoarrak dira liderrak, Busturialdea bigarren zailkatu eta Laredo 3. zailkatu. Mutriku 3. kaletik, Busturialdea lehenengo kaletik eta Laredo bigarren kaletik. Eta sorpresarik ez baldin badago, Gipuzkoarrek eramango dute lehenengo txanda. Esan bezala 9 segunduko aldearekin, hor 3. ziaboga honetan, eta 56 segundu Laredori. Horrek usten dugu ekaitzitzak patroneatutako ontzia,
Egoitzeleze garaien mutilak eramango dute txanda, hor bitartean La Pejinuka Laredoko ontzia azkenengo luze horretan. Baina bitartean gizon hauek izango dira badirudienez lehenengo txanda hau irabaziko dutenak. Ordoaz, Egoitzeleze garaien gizonak, mutrikuko gizonak, denborarik oberena jartzera erlojuan, azkenengo luze honetan, politxo arraun egiten, olatuak haien alde erabiltzen, estropada polita dabiltzate egiten mutrikuko gizonak. Zalantzari gabe edo sorpresarik egoten ez bada mutrikuko traineruak eramango du lehenengo txanda hau. Ordoaz 14 gizon horiek, Ekaitzitza, Eritzegia, Mikel Paredes, Unai Lazalkorta, Iñaki Agirretxea, Ordoaz 14ak lehenengo txandau irabaztera. Gogoratzen dugu bederatxiko segundu aldea Busturialdeari hirugarren ziabogan, momentuz buruan dira. Busturialdea hartu nahian, baina ezinezkoa da gaur mutrikuko itzazontzia hartzea. Hor entzuten ditugu atzetik haien zaletuen animoak azken metro hauetan. Estropada galanta egin dute gipuzkoarrek. Ordoaz azken metrotan. Ordoaz mutrikuko arraunlariak estropada buruan. 20 segundu gitxi gora bera heltzeko. Ordoaz azkenengo paladatan. Bai, mutrikurentzat izango da lehenengo txanda hor ikusten dugu. Ekaitz hitza azken hitz horiekin. Bai, Laister izango dira mutrikuarrak, Laister helduko dira ziabogara, eta Laister bukatuko dute txanda honekin, bai mutrikurentzat! Bai lehenengo postuan, besoak gora! Lehenengo txanda irabazi dutelako, eta Busturialdea Laister izango da, adi, bai Busturialdea! Estropada galanta mutrikuarrena. Egoitzeleze garaien gizonek tinko ibili dira. Eta oraindik geratzen da, Laredo geratzen da oraindik. Ordoaz, Laredotarrak heltzear daude, ea olaturen bat hartzen duten. Eta goratzen dugu azken trainerua dela, Lutzana deskalifikatua izan delako, egindako ziabogagatik. Eta hor ikusten ditugu Laredoko gizonak, Oscar Prado entrenatutako gizonak, Asier Rodero patroilanetan ikusten dugu, olaturen bat hartzen zailatzen. Eta Laredoko tripulazioa heltzear da. Adi beraz, azkenengo metro horietan, haien kaletik barrurago sartu dira. Eta La Pejinuka, haien azken metrotan. Adi, La Pejinuka, heltzear dela. Adi Laredoko tripulazioarekin. Eta bai Laredorentzat. Lehenengo txanda hau amaitutzat eman dezakegu beraz hirugarren ontzi honekin. Eta beraz, hau izan da lehenengo txanda. Patilla R espaloietan? Ez. Bizikleta edo patina espaloian, oinezkoa egan. Erabili errepidea edo... A veces el mejor regalo es un recuerdo por vivir. Regala Cabárceno. Entrada sin fecha para escapar, descubrir y compartir algo único. Descúbrelo ya en parquedecabárceno.com. Cabárceno apetece.
Celebras un nuevo espacio de ocio en Torrelavega, en la calle La Saga Larreta número 21. Ya vais a ver qué instalaciones más espectaculares aquí en Torrelavega. Ya podéis hacer vuestras reservas en la página web celebra.es. Es una instalación que te da muchísimas facilidades, desde cocina, esta zona de barra y mirar qué zona de comedor más espectacular. Hasta 30 comensales aquí para celebrar cualquier fiesta de cumpleaños, cualquier celebración de adultos con niños. Ya sabéis qué comodidades tiene esta instalación, porque no hay nada mejor que venir a un espacio preparado para la ocasión y sorprender a todos tus invitados. Y mirar esta espectacular zona de adultos para que los mayores también disfrutéis mientras los pequeños se lo están pasando bomba. Hacer vuestra reserva en la página web celebra.es y no os quedéis sin fecha. Eta bueltan gara lekitxon, baditugu, goratzen dugu lehenengo txanda barkatu, bukatu dela orain dela minutu gitxi batzuk, eta hor ditugu denborak, momentuz denborarik oberena, mutrikuko ontziak, zarri du 23 minutu, 50 segundo eta 59 euneko, Busturialdea 24, 03, 33, eta 25, 26, 80, Laredorentzat goratzen dugu Lutzana deskalifikatua izan dela egindako ziabogarekin, estriborretik joan zaie Lutzanako gizonei, eta zuzendu egin ez dutenez, deskalifikatuak izan dira, eta ja bigarren txandako itxasontziak edo traineroak prestatzen ari dira, goratzen dugu lehenengo kaletik Destu, bigarren kaletik Castro, momentuz KEB taldeko liderrak Portugalete hirugarrenetik eta Camargo laugarren kaletik, dena prest bigarren txandau hasteko. Hori guzti ditugu lau ontziak, Deustu, Castro, Portugalete eta Camargo, goratzen dugu haizea dela eta adi eta bai! Ordoaz, bigarren txandako traineruak, Deustu, Castro, Portugalete eta Camargo, hemen izangote da estropadako irabazlea, mutrikuk egindako denbora lehenengo txandan balioko zaie Gipuzkoarrei estropada irabazteko txanda erabakigarria abian da, orezko txanda abian da, Deustu, Camargo, Portugalete eta Camargo ari dira azken txanda honetan, ea zer gertatzen den, baina momentuz mutriku da denborarik onena egin duen trainerua, ea bigarren txanda honetako traineruek hobetzen duten. Hori ikusten dugu Deustu, eta Deustuko arraunlariak patroilanetan Kerman Hurtado, Eder Baraiazarra eta Mikel Etxebarria poparian, Oier López Jon Deza, Oier Zelaya, Oier Urzai, Guillermo Valle, Mikel Corrales, Sergio Martín, Alfredo Andrés, gero kobrean Jon Pérez, Lucas Arrabal eta proan Ander B. Peret dira, hautatutako amalauak, Castroko ontzian orain ikusiko ditugu, baina momentuz hor ikusi ditugu, hor Santiago López García de Vicuña patroilanetan, Mario Martínez eta Luis Miguel Villar poparian, atzetik Alberto Landa, Mikel Abad, Asier Bernaola, Miguel Sánchez, Andrés Quintana, Urko Jona, Iker Castillo, Marcial Stevens, gero kobrean Álvaro Vitoria eta Igor Yaguno, eta proan Jeraik San Martín, entrenatzaile Luis Miguel Villar poparian ari dena. Hori ikusten ditugu KEB taldeko liderrak, atzo ere irabazi zutela Camargon, gogoratzen dugu. Bitartean, hori ikusten dugu Portugaleteko gizonak, patroi eta entrenatzaile lanetan Gerardo Ranero, Peio Azkoaga eta Peio Fernández poparian, Iago Barrebake, Ander Gallardo, Pedro Antonio Gabancho, Carlos Javier García, Darío Gabancho, Luis de Olla, Pablo Colomo, Aitor Moriña, eta gero kobrean Lander Álvarez eta Oier Medina,
proan Aritxer Laseka. Horiek dira jarrilerako arraunlariak, 14 arraunlariak, eta Camargoko kasuan Jonathan Castanedo parkatu da patroilanetan, Carlos Rodríguez entrenatzaile bezala, Poparian Carlos Iriondo eta Guillermo Díaz, atzetik Raúl García, Aitor Casuso, Carlos Rodríguez, Raúl Fernández, Enzo Gómez, Miguel Duque, José Eugenio Fernández, David Pérez, Rodrigo de Isla eta Abraham Barreda kobre bezala, eta Mel Alegria proan. Horizik dira Camargoko arraunlariak, Virgen del Carmen traineruko arraunlariak, eta momentuz hori ikusten ditugu Castroko eta Portugaleteko traineruak, badirudi Castro de la Estropada buruan, badirudi Luis Villarren arraunlariak beste bandera bat irabazi nahi dutela, asteburuko bigarrena irabazi nahi dutela. Eta hori ikusten ditugu ere Camargoko arraunlariak, hor Jonathan Castanedo patroiaren lana, olatuen kontra, atxo estropada haien etxean izan zen, haiek bigarren postuan geratu ziren, eta momentuz sailkapen orokorrean ere bigarrenak dira. Eta ea gaur zer egiten duten Carlos Rodríguezen gizonak, baina momentuz bigarrenak dira sailkapen orokorrean. Hori ikusten ditugu lau ontziak, baina Kaletik Deustu, bigarrenetik Castro, Portugalete hirugarrenetik eta Camargo laugarrenetik. Hor Deustuko Tomatera ikusten dugu, luze arraun egiten olatuen kontra. Eta hor laguntzien irudi polita, laizteri helduko dira hor lehenengo ziabogara, eta momentuz hor badirudi egongo dela estropada, Castro eta Camargo bitartean, lehenengo eta bigarren zailkatuak, adi lehenengo ziaboga zer egiten zer gertatzen den lehenengo ziabogan, Castro nahiko itxatxita, ondoren Camargo badirudi atzetik sartu dela, baina oso gertu dabiltz bi traineru kantabriarrak. Ea zer gertatzen den, orain Portugaleta dabiltz sartzen eta Deustu azkeneko postuan, baina badirudi bi ontzi kantabriarren artean izango dela estropada. Ez dakigu zeinek markatu duen denborarik onena, laizter ezagutuko ditugu lehen zeabogako denbora hauek, baina ea zer gertatzen den. Hor ikusten dugu Camargo, Deustu ikusten dugu, gaizki bilan ez ni, hor Tomatera, Deustuko Tomatera, momentuz lehenengo Kaletik, eta Castroko arraulariak hori ikusten ditugu, ea Camargorekin ze referentzia markatu duten, ea ziabogan zer gertatu den. Horrezko txandako ontzien lehenengo ziabogan, lehenengo Kaletik Deustu, 5:19 denbora egin du, bigarren Kaletik Castro 4 minutu eta 54 segundu, hirugarrenetik Kaletik Portugalete 5:09, eta laugarren Kaletik Camargo 4:56 segundu. Hor ditugu lehenengo denborak, momentuz Castro lehenengo ziabogan 2 segunduko aldea zuen, ea orain zer gertatzen den. Hor ikusten ditugu Virgen del Carmen eta La Marinerako ontziak, badirudi Camargo aurretik dela, ea zer gertatzen den gaur Lekitxon. Hor ikusten ditugu Tomatera eta Jarrilera, hor ikusten ditugu denborak, ja pantailan jarrita. Camargoren denbora 4:56 izan da, ez 5:56, ea zuzendu dezakegun. Hor minutu bat dago zoberan Camargoko ontziari. Eta momentuz badirudi Camargo dela estropada buruan. Badirudi Castroko ontzia atzean geratu dela. Ea zer gertatzen den, baina momentuz hemendik aizetik dirudiena da Camargoko
arraunlariak aurretik dabilela. Ea zer gertatzen den, ea orain bigarren ziaboga honetara heltzen direnean zer gertatzen den, ea nork jartzen duen denborarik onena erlojuan. Momentuz, Mutrikuren denbora hobetu dute, Castro 12 segundu aurretik sartu da. Eta hor dira Virgen del Carmen traineruko arraunlariak. Ea estropada irabazten duten, ea Castrorekin lehia polita izaten duten, ea Castrok beste bandera batera ematen duen etxera, ea zer gertatzen den momentuz, ea zer gertatzen den, baina hori ikusten dugu jarrilera, oraingoan 3. izan dela lehenengo ziaboga honetan, hor ditugu denborak, Castro 4:54, gizon horiek 2 segunduko tartea Camargori, 4:56, 15 segunduko tartea Portugaletari 5:09, eta Deustuko gizonei 25 segunduko tartea 5:19. Eta laizer izango dira bigarren ziabogan, laizer izango dira Ordoaz, Camargo eta Castro oso hurbil, hor ditugu Castroko arraunlariak bigarren luze politxa egiten, Camargoko arraunlariak baita ere. Gaur Santiago López García de Bikuña patroi lanetan. Gaur Luis Miguel Villarrek hautatu du patroi veteranoa. Eta horri bigo dira Camargorekin, beste ontzi honekin Virgen del Carmen traineruarekin. Ea zer gertatzen den Carlos Rodríguez eta Luismi Villarren gizonekin. Ea nor sartzen den lehenengo. Baina momentuz denborarik oberena Castrok jarri du. Lehenengo ziabogan 2 segunduko tartea besterik ez, ziabogatak ateratzen zirenean, badirudi oso pare-parean zeudela bi ontzi horiek, baina badirudi hemendik ikusita nire biztatik Castro doala lehenengo, ea zer ikusten dugu orain, baina Ordoaz Camargo eta Castro eta Camargo. Badirudi Castro olaturen bat hartzen duela eta aurrekaria hartzen diola Camargori. Baina bitartean hori ikusten dugu Camargoko gizonak, Jonathan Castanedo patroiaren lan ederra. Hori ikusten ditugu bi traineruak, zaletuen oiuak, badirudi Castro aurretik dela. Edo Camargo izango da horretik, ea olaturen bat hartzen duten patroiak, ea patroien lana erabakigarria den bigarren txanda honetako denboretan, ea Camargo atzean geratzen den, olatutik kanpo geratzen da Camargo, Castro olatuarekin, Camargo olatuarekin ere, Castro olatutik kanpo, bigarren ziaboga egitera doaz bi ontziak. Castro bigarren kaletik, Camargo laugarren kaletik, badirudi Castro aurretik dela. Hor Portugaletik ikusten dugu bitartean bi ontzi horiek, Castro dela aurretik dela dirudi, ea zer gertatzen den, ziaboga honetan, gogoratzen dugu lehen Lutxana estriborretik egin duela ziaboga, ea, Castro, ui, Castro, bai Castroren txat, oso gertu Castro, nahiko apuratu dute Castrotarrek, Camargo orain, adi Camargo, eta bai Camargoren txat, momentuz Castro aurretik, ontzi bateko aldea edo egongo da bi ontzien artean, eta Castro gogor ateratzen orain ziabogatik, tartea handitzen Camargorekin, Virgen del Carmen traineruarekin, momentuz Castro estropa da buruan, dirudiera dagoela dirudi parkatu, eta Portugaleteko jarrilera ontzia orain bigarren ziaboga egitera, lan erditara, adi jarrilera. Ea zer gertatzen den orain jarrilerarekin, bai ziaboga ona eta bai jarrileraren zat, ea Deustu tomaterarekin zer egiten duten bilbotarrek, adi, ziaboga ona, eta bai Deustoren zat, eta hirugarren luzean diraz traineru guztiak, hor ikusten ditugu ja denborak, 10:54 Castro liderra da, Camargo atzetik 10:53, gero Portugalete hirugarren 11:26, eta 11:27 Deusturentzat, azken zailkatua. Hor ere, lehia polita egongo da, ontzi horien artean.
Eta bitartean gogoratzen dugu Castro burua dela. Camargo 9 segundu atzerago 6 segunduko errenta irabazi dute Castrotarrek luze batetik bestera. Atzetik Portugalete 11:26 eta 11:17 Deusturentzat goratzen dugu Castro ligako liderrak direla eta badirudi gaur ere ea jarriako gizon horiek zer gertatzen den Deusturekin. Atxo Camargoko estropadan aurretik geratu ziren Portugaleteko gizonak, Portugalete, Busturialde eta bosgarren Deustu geratu ziren atzo Camargoko estropadan. Hor puntu batzuk ateratzeko aukera izan zuten jarrierako arraulariak. Eta hor doaz. Eta hor ikusi ditugu bi traineru kantauritarrak, bi traineru, liderrak sailkapenean, Castro lehenengo, Camargo bigarren, eta badirudi Camargo laugarren kaletik, orain hirugarren luze honetan, Castro hurbiltzen ari dela. Pantaiak dioena hori dirudi, ea gero denborek zer esaten duten, baina momentuz badirudi hori dela gertatzen ari dena. Hori perspektiba kontuan izan da, ea ziabogan zer ikusten dugun, baina badirudi hori dela errealitatea. Ea zelan dekogun irudia. Hori ikusi ditugu Castroko, Portugaleteko eta Camargoko ontziak, ordoaz Castrotarrak eta Camargotarrak. Badirudi Castro pizkat aurrerago joan daitekeela, baina ez da 9 segunduko tartea. Ez dirudi dela, ontsi gitxi bat egongo da, trainerura. Hor Castrotarrak, Santiago López García de Bikuñarekin, patroi lanetan, Jonathan Castanedo Camargoren kasuan, eta badirudi perspektiba pizka bat engainetu gaituela, eta aldea handiagoa dela. Ea orain zer esaten duten denborek, ea 9 segundu diren, gehiago, gitxiago. Lehenengo ziabogan 2 segunduko aldea zen bakarrik. Eta hor ikusten ditugu Castrotarrak. Hor estropada buruan, bandera emongo zaie ontxiei edo traineroari emakumezkoen irtera eta gero, hori da jakinarazi digutena epaiek, beraz, hor doa datua, jakin dezazuen. Eta beraz, adi Castro ziaboga egitera, bai Castro, beraz, momentuz badirudi lehenengoa dela Castroko ontzia, bigarren kaletik, ea Camargo laugarren kaletik zabal dabil, ea Camargo, eta bai Camargorentzat. Eta ea orain zer gertatzen den, geratzen diren bi ontzien artean, hori ikusten dugu Camargoren irteera, marearen eta izaren kontra, pizkat kostatzen zaiela, arronta da. Hor ditugu, lehenengo denborak 16 segunduko aldea Castrok Camargori. Amabost 59 Castrorentzat eta Camargorentzat 16-15. Ordoa baita ere jarriera, ez hirugarren ziaboga egitera, eta adi bai jarrierarentzat. Eta laizter izango dira Deustutarrak lehenengo kaletik. Hori ikusten ditugu tomaterako arraunlariak. Eta adi tomaterarekin. Eta bai tomatera. Ea zer denbora ematen duten.
17-0 Portugaleteren txat. Eta 17-20 Deusturentzat. Horiek dira denborak 15-49 gizon horientzat, Kastrotarrentzat 16 segundu beranduxeago, 16-15 Kamargorentzat, Portugaleteren-tzat 17-02 minutu eta 3 segundu ostean, eta 16-20 Deusturentzat minutu eta 21 segundu beranduxeago. Momentu zailkapena izango litzateke Castro lehenengoa, Camargo bigarrena izango litzateke, Mutriku ez Portugalete 16-02rekin egongo izango zitekeen hirugarrena, eta Mutriku laugarren izango litzateke 17-24rekin. Ez, barkatu, Deustu lehenengo doa, barkatu. Ez nuen gogoratzen Deusturen denbora, 17-20, beraz, zailkapena horrela izango litzateke, Castro, Camargo, Portugalete, Deustu, eta ondoren 5. Mutriku, 4 segundu atzerago, 4 segunduko aldea referentzia horiekin, egindako txanda, aurreko txandako denborekin. Eta gorezten dugu Lutzana estolbatik kanpo geratu izan dela egindako zeaboagatik. Beraz, momentuz zailkapena Castro, Camargo, Portugalete, Deustu eta Mutriku izango liratezke. Hori ikuste ditugu Kastrotarrak, azkenengo luze horretan, ea Kastrotarrek bandera eramaten duten, sorpresa bat egonezkero, hori ikuste ditugu, hori ikasten ditugu, nola olatuak albo batetik etortzen diren, poparitik, baina albo batetik, orain baborreko aldetik, eta hor dator Castro, hor dator marinera ontzia, lehenengo zaikapen orokorrean, lehenengo atzo Camargon, eta gaur badiruri ere Kastrotarrek bandera eraman nahi dutela. Ea zer gertatzen den, baina momentuz Luismi Villarren gizonak estropada buruan ziren hirugarren ziabogan 16 segunduko errentarekin. Arraroa izango litzateke errenta hori galtzea luze batean, baina ezinezkoa. Ez da, ezer? Zaila bai, baina ezinezkoa. Ez, eta ea zer egiten duten gizon hauek. Ea ze denbora egiten duten. Argi dago Mutrikuren denbora hobetu dutela, beraz Mutrikuk ezeko zer egiterik. Eta ea Luis Miguel Villarren gizonek ze denbora egiten duten. Santiago López García de Vicuña patroilanetan, Mario Martínez, Luismi Villar poparian, Alberto Landa, Mikel Abad, Asier Bernaola, Miguel Sánchez, Andrés Quintana, Urko Jona, Iker Castillo, Marcial Stevens, Álvaro Vitoria, Igor Iaguno eta Jerai San Martinek eramango dute garaipena gaur ere lekitxon. Ordoaz azken metrotan, bai, Castrora doa bandera gaur ere. Camargoko gizonek zaiatu dira, baina ez dute lortu. Azkenen lehenengo luze horretan 2 segunduko aldea zuten haien kontra, baina Castrokoek alde hori handitzen joan dira, ez dute maiodorik kendu nahi, ez dute banderarik emon nahi Camargori, bat eman zioten Mutrikuko estropadan, eta ez dute beste bat Camargora joatea nahi, Castrora joan eraman nahi dutuzte bandera guztiak. Ordoa Castro, zaletuen oiuak, ordoaz Luismi Villarren gizonak, ordoaz olatua bere alde gainera, ordoaz denborariko berena gaur egitera lekitxon azkenengo metrotan, ordoaz Santiago López de Vicuña patroilanetan, azken metrotan lasai hartzen azken metro horiek 10 palada baino gitxiago, ordoaz azkenengo segundutan, adi marinera, eta bai Castrorentzat, eta besoak gora badakiterako beste bandera bat doa la Castrora, beste bat denboraldiko 5. Castrora doa. Bai, Castrora doa bandera denboraldiko 5. Hor ikusten dugu Virgen del Carmen trainerua. 2. Camargo eltzera doa, Camargo adi Camargorekin, eta bai Camargorentzat.
Estropada ederra Castrotarrena. Castro eraman nahi zuten bandera lehenengo ziabogan gertu ibili dira biontziak. Eta Castrotarrek esan dute, gaur ez da zuen txanda Camargo. Bandera bat irabazi duzu eta ez da berriro gertatuko. Beste bandera bat Castrora eta hor Portugaleteko gizonak jarriera trainerua heltzear da azken metrotan. Hor jarriera heltzear da, 3. kale hortatik eta 3. postua, Gerardo Raneroren gizonak, adi jarriera, eta bai jarriera. 3. zailkatuak zando honetan ikusi beharko dira denborak sailkapena orokorra ikusteko, eta hor doaz tomaterako arraunlariak. Deustuko arraunlariak, Kerman Hurtado patroi lanetan, eta Jon Ortube entrenatzailea ordoa, Jon Ortuberen gizonak azken metrotan lehenengo kaletik, eta adi, bai Deusto! Beno, badakigu Castrok eraman duela lehenengo bandera, gaurko lehenengo bandera, eta orain bandera eta denbora ofizialak itxaron beharko ditugu. Hortik eta horiek dira gaurkoan KEB ligako estropada honetan gertatutakoak. Hori ikusten ditugu arraunlariak. Eta lasai, Leicester. Hori ikusten ditugu irabazleak, burua bustitzen eta ura edaten. Hori ikusten ditugu Castroko arraunlariak ospatzen haien zaletuekin. Hor, haien ondoan jarrirako arraunlariak, oraintxe bertan, urrengo irteera, emakumeen irtera izango delako, baina hori ikusten dugu beroa. Castroko arraunlariek nola ura bilatzen duten, beraz, bero galanta dabilela asmatu dezakegu. Eta hemen protagonistak ditugu, decía en euskera que tenemos protagonistas. Al delegado de los primeros campeones de hoy, a Goyo Villar. Bueno, Goyo, lo primero de todo, enhorabuena. Hola, gracias, es que casco. Bueno, vaya regata, vaya temporada, ¿qué les estáis dando de comer a los chavales en el pueblo? Tratamos de cuidarles lo mejor posible, pero ellos hacen mucho trabajo, mucho sacrificio. Ayer también en Camargo, 2-2 este fin de semana, ¿no? Sí, había que, como diríamos, dar un golpe en la mesa y demostrar que 2 regatas seguidas podemos ganar y ganarlas bien. ¿Qué sabor de boca os deja eso? Ganar 2 regatas seguidas, ganarlas bien, ¿qué sensaciones os deja? Pues nos da una muy buena sensación, sensaciones que ya teníamos, pero que esto lo confirma y digamos que deja claro el objetivo que tenemos. Goyo, Castro ha sido siempre un pueblo en el que los chavales han mamado remo. Bueno, se ve que vuestra trainera son muchos castreños. ¿Se nota la ilusión en el pueblo? Se nota. Es verdad que pues venimos de tiempos muy duros y bueno, pues la gente pues está un poco fría para lo que es Castro. Pero poco a poco ya se nos van animando y nos van acompañando y ha venido un autobús. Bueno, poco a poco, como todo, lo mismo que en lo deportivo, pues en tierra también va poco a poco. ¿Hacía falta una temporada así, tanto para los remeros como para el club, como para el pueblo? Sí, hacía falta una temporada así y este es el inicio de un proyecto. Supongo que, bueno, Goyo, si no te dejamos, pero bueno, supongo que hoy recibimiento también, ¿no?, en el ayuntamiento. Sí, haremos el recibimiento, no recuerdo la hora exacta, será sobre las 6:30
porque vamos a esperar a que llegue el autobús de la afición. Muy bien, pues te dejamos, Goyo, que estás súper ocupado. Venga, disfruta de la victoria, enhorabuena. Eskerrik asko. Eta hor ditugu kale, azkenengo denborak, hor sailkapen orokorreko denborak, hor ikuste ditugu 21-48 Castrorentzat, Camargo bigarren, 3. Portugalete, Deustuk mantendu izan dugu 4. postu hori, Mutriku 5. Busturialdea 6. eta Laredo 7. Horiek dira denbora, behin betiko denbora ofizialak, eta bi estropada bukatutzat eman dezakegu. Eta ligako estropada hasi baino lehen, pausotxo bat, eta oraintxe bertan bueltan gara Lekitxon. La Ermita Cantabria, los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. Si quieres comer diferente, con ingredientes de calidad, Restaurante La Corbata. Menús del día con una amplia variedad de platos y fin de semana. Comidas y cenas para grupos, menús especiales. Desde 2014, platos elaborados con ingredientes de calidad. Estamos abiertos los 7 días de la semana. En Unquera, Fomellida, Gornazo, Saldaña, Castañeda, Eras y Villamuriel. Más información en www.restaurantelacorbata.com. Tengo txanda, Ondarroa lehenengo kaletik, Portugalete bigarren kaletik, Hernani 3. kaletik, eta Izuntza etxeko trainerua 4. kaletik. Hor ikuste ditugu ja lehenengo metrotan, lehenengo txanda honetan. Eta lehenengo kaletik Ondarroa. Hor ikuste ditugu Ondarroako arraunlariak, lehenengo kale horretatik, patroilanetan Naia Suarez, Naia Badiola eta Izaro Oinederra poparian, atzetik Naroa Badiola, Ametz Gandarias, Aiora Zabaleta, Aiza Gandarias, Enara Gandarias, Naia Elezgarai, Airati Aranburu, Nerea Zabala, gero Kobretan Aiala Larruzkain eta Paula Korkoles, eta proan Izar Osa eta entrenatzei bezala Iker Cortés. Hor dira Ondarroako arraunlariak, bigarren kaletik Portugaleteko arraunlariak, patroilanetan Usue Sillero, Paula Peñalba eta Iraia Usunaga poparian, hori Joan Esoto eta Irati Kalero, Ana Buron, Jone Gizasola, Galaxia Ortenetx, Itxaso Zabaia, Iratxe Espinazo, Natali Marlene, Irati Uribarri eta June Rodríguez Kobretan, Leire Velasco proa bezala eta Urko Marin entrenatzaile lanetan, Hernaniko hor ikusten genituen Hernaniko arraunlariak,
Eta orain izuntzako arraunlariak, etzekoak, hor laugarren kaletik, orain errepasatuko ditugu azkar baten, patroilanetan Malen Lekerik Ebaazkoa, proan June Unibaso, entratzia Peter Sendoia, eta orain ikusi ditugu hor etxeko Ondarroako arraunlariak, eta bitartean, lehen luze hau egiten den bitartean, Castroko traineruari saria emango zaio egindako denboragatik. Liderrak dira oraintxe bertan Castroko La Marinerako ontziko arraunlariak, hor ikusten ditugu baia lidertza hori sendotzen, hor doa Castrotarren patroia, hor ikusten dugu sailkapen orokorra, Laizter izango du bandera bere eskuetan, bai, eta bai, bandera Castrorentzat, hor arraunlarien postazuna, eta hor daude Castrotarrak lidertza sendotzen, atzo irabazi zuten, gaur ere asteburu bikaina Kantabriarentzat, bitik bi Castrotarrentzat gertatzen, denboraldian hori gertatzen den lehenengo aldia izan da, bitartean goratzen dugu, ete ligako lehenengo txanda hau da bilela, Ondarroa lehenengo kaletik, Portugalete bigarren kaletik, Hernani hirugarrenetik, eta Izuntza laugarren kaletik. Etzeko trainerua da orain abian, eta Laizter izango dira lehenengo ziaboga honetan, eta Castrotarrak arraunak gora egiteko prest baita ere. Hor irabazle Garaikur bezala. Baina bitartean hor Ondarroa, Portugalete, Hernani eta Izuntza gogoratzen dugu. Liga honetako zailkapena momentuz Hondarribia lehenengo, Zarautz bigarren, Kaiku hirugarren, Deusto laugarren, Ondarroa bosgarren, Hernani zeigarren, Izuntza zazpigarren eta Portugalete zortzigarren. Hori dira zailkatuak ete liga honetan. Eta, Castrotarrek arraunek nola igusten dituzten, izugu ikusiko portura doazelako egitera, lasai itxaso barearekin egin ahal izateko. Eta momentuz hor ikusten ditugu ja lehenengo ziabogak eta ligan Izuntza aurrean da, Izuntza popan, Izuntza proan barkatu, estropada buruan, atzetik Hernani, zabal egin dute gipuzkoarrek maniobra, momentuz Izuntza lehenengo postuan, Hernani bigarren, eta ea Ondarroa hori biliko da Hernanirekin, barkatu ez denuen Ondarroa ikusten hor irudian, eta Portugalete azken zailkatuak momentuz. Orain bigarren luze honetan zer gertatzen den, baina Izuntzak nahiko alde polita zuen, beraz, alde hori mantentzen duen, eta gaur haien etzean sorpresa eman dezaketen Bizkaitxarrak, Lekitxoko arraunlariak. Laizter izango ditugu behin-behineko denborak, 4:24 Izuntzarentzat, 5:24 parkatu, zegatik, lau irakurriet, 5:24 Izuntzarentzat, 5:34 Ondarroarentzat, 5:36 Hernanirentzat, eta 6:02 Portugaleterentzat. Horiek dira denborak, momentuz Izuntza, etxeko trainerua 10 segunduko aldearekin, tartarekin. Ondoren Ondarroa 5:34, 5:36, Hernani oso gertu biontzi horiek, eta Portugalete 6:02. Gogoratzen dugu, bi luze direla bakarrik kasu honetan, beraz, ja, azken luzea ari dira egiten neskok, beraz,
ea zer gertatzen den, ea gaurko etxeko traineruak eramaten duen estropada. Hor dabiltz, kanpotik izuntza eta barruago. Ondarroa izan daiteke. Hor ikusten ditu bi itxasontziak, orain etxeko neskak. Ea gaur sorpresa eman dezaketen haien etxean. Ea zer gertatzen den. Momentuz dana haien alde 10 segunduko aldea eta luze bat bakarrik geratzen zaie etxekoi. Haien atzean ikusten ditugu Hernaniko arraunlariak. Ea Ondarruk zer egiten duen bigarren azken luze honetan. Orain patroien momentua izango da. Ondarroako patroia Naia Suarez eta etxeko patroia Malen Lekerikabeazkoa. Ea orain patroien lana izango da erabakigarria. Ea olaturen bat hartzeko kapazak diren, baina dirudienez neska horiek, izuntzako neskak doaz estropada buruan. Ea etxean sorpresa eman dezaketen alboko olaturiek ikusten ditugu. Hor Malenen lan ederra zer egiten duten bigarren luze honetan, baina lehenengo luzean 10 segundu tartea daramatzaten bizkaitxarrek. Ea Ondarroarekin, Bizkaiako beste ontziarekin tartea mantentzen handitzen edo txikitzen den. Momentuz bigarren lehenengo ziaboga horretan parkatu 10 segunduko tartea zeukaten lekitxarrek. Ea zer gertatzen den hor, baina momentuz izuntza lehenengo. Ea zer gertatzen den hor, zaletuen, etxeko zaletuen oiuak. Hor ikusten ditugu. Hor Peter Zendoiaren emakumeak, hor aizetik. Ea Malen Lekerikabeazkoa zer egin dezaken. Olaturen bat har dezaken, baina momentuz hemendik badirudi izuntza dela estropada burua. Ea denbora polit bat jartzen duten erlojuan eta estropada eramaten duten. Ea bigarren txandako ontziek eramatzen duten estropada, baina hori biliko dira. Momentuz izuntza badirudi estropada buruan dela eta Ondarruk ez duela aukerarik harrapatzeko etxekoak. Ordoaz lekitxarrak, ordoa sendo arraunean. Ordoaz lekitxarrak, ja azkenengo metrotan etxeko zaletuen oiuak, txaloak. Estropada etxean geratzea nahi dute, lehenengo txandatik irabaztea zaila da, baina ez da ezinezkoa. Gaur emakume hauek bilatuko dute bandera lehenengo txandan irabaztea. Posible izango dute, denbora polita, estropada galantari dira etxekoek egiten. Ea zer gertatzen den olaturen bat, bai olatuak haien alde. Ordoa Malen Lekerikabeazkoaren lana patroi lanetan. Olaturen bat hartzen, adi lekitxoren denbora zein den. Azkenengo metrotan, txanda zalantzari gabe irabaziko dute. Ea estropada posible den, zaila bai, ezinezkoa ez. Ordoaz azken metrotan, adi lekitxoren denborara, horro olatuak ikusten ditugu. Ea olaturen bat hartzeko kapazak diren eta denbora pizka bat murrizten. Azkenengo metroak etxeko ontziarentzako. Ea lekitxarrak zer egiten duen. Ea denbora, adi denbora hobetzen duten bigarren txandan, baina momentuz txanda irabaziko dute. Hori ziur zaletuen txaloak. Bai, bandera nahi dute. Ea lehenengo txandan egiteko kapazak diren. Adi izuntza, bai izuntza. Ea txanda galanta irabazteko balio dien. Hala ez. Orain Ondarrutarrak bigarren postuan. Adi Ondarroa, bai Ondarroa.
Eta orain bertan Hernani, bai Hernani 3. postuan. Ea lehenengo txanda honetatik bandera eraman dezaketen etxekoek. Posible da, bigarren txandako ontziek denbora hobetzen ez baldin badute, etxean geratuko da bandera. Eta hor ikuste ditugu Portugaleteko emakumeak, hor Urko Marinen emakumeak, Usue Sillero patroilanetan goratzen dugu, Leire Velasco proan, hor ikusten ditugu azken metro horietan, zaletuen animoa jasotzen, eta ea azken metro horiek jarrileraren txat, Portugaleteko entzat, ea ze denbora jartze duten erlojuan, adi Portugalete, eta bai Portugalete. Beraz, lehenengo txanda bukatu txat eman dezakegu. Ea denbora ofizialak laizter ditugun, baina momentuz etxeko neskak eraman dute bandera hor 11:41 izuntzaren txat, Ondarroa 12:08 eta 12:15 Hernanien txat. Denbora horiek behin-behinekoak dira, ez behin-betikoak, gogoratzen dugu. Hor ikusten ditugu etxekoak, 13 Portugaleteren txat. Baina hori behin-behineko denborak dira da gogoratzen dugu, ez behin-betikoak. Orain laizter izango ditugu behin-betiko denborak. Baina zalantzari gabe etxeko traineruak estropada galanta egin du. Orain bigarren txandara itxaron beharko dugu, hobetzeko jakit, bigarren txandako traineruek hobetzen duten ala ez, baina momentuz fijo etxekoak momentuz liderrak dira. Eta hori ikusten ditugu etxekoak, estropada galanta egin eta gero. Hor saletuen, itxasuntzitik saletuen animoak jasotzen, zorizionak. Eta Ondarroa azken denbora 12:08:44. Portugalete 13:14:09. Hor Hernani 12:15:45. Eta hori da, hobetu behar den denbora 11:42 segundu eta 25 ehuneko. Horiek dira denborak, hor izuntzak egindako denbora 11:42:25. Ondarroa 16 segundu atzerago, 12:08:44. Hernani 12:15:45. 23 segundu beranduxeago, eta Portugalete minutu eta 21 den beranduxeago 13:14:09. Bigarren txanda honetan, Kaiku, Hondarribia, Zarautz eta Deusto. Ea ze gertatzen den, ea etxean geratzen den bandera edo ontzi hauetako batek eramaten duen. Goratzen dugu, bi luze bakarrik dira zela, Kaiku lehenengo kaletik, bigarren kaletik Hondarribia, Ama Guadalupekoa, hirugarren kaletik Zarautz enbata trainerua, eta laugarren kaletik Tomatera Deusto. Goratzen dugu, ete ligako burua txanda honetan doala, Hondarribia dara, bigarren zeikapen orokorrean Zarautze dela, ondoren Kaiku, eta laugarren Deusto. Ea zerretatzena, eta bai, badoaz! Ete ligako bigarren txanda hau, orezko txanda, ordoaz, etxeko ontziaren denbora hobetu dezaketen bilatzera,
11:45, hori da denbora. Ea zer gertatzen den. Baina momentuz Kaiku Hondarribia Zarautz eta Deusto Ohorezko txandan. Bi luze bakarrik eta hor ditugu Kaikuko arraunlariak. Jonei García de Andoin patroilanetan Jone eta gero poparian Nora Tejedo eta Ane Rodero, Leire de Diego, Izarola Ruzkain, Adriana Gómez, Arrate Grande, Izaro Gorostiaga, Paula Ibarretxe, Begoña Blanco, María Gómez, Arrate Marzo eta Biane Alfonso Kobretan, Andrea Robledo, proan eta entrainatzaia Andoni Galban, Ama Guadalupekoko tostetan Mirer Garbendia da patroi lanetan, poparian Irati Camarero eta Eneritz Martiarena, atzetik Maili Olaskoaga, Iraia Mendizabal, Nerea Itxaso Txapartegi, Errosia Munarriz, Katxalin Negrete, Ane Aspiros, Nerea Munarriz, Olatz Pagola, gero Kobretan Maider Peñalba eta Erika Badiola, proan Maider Pérez, entrenatzailea Osertz Aldai. Enbata barruan patroilanetan Naikari Osa dabil, poparian Maili Landa eta Irati Maiz, atzetik Saioa Makazaga, Maili Makazaga, Ane Makazaga, hiru arrebak direla badirudi, abizen berdina dutelako, beraz hor hiru arrebak. Irati Zubeldia, atzetik Libe Goñi, Naikari Kian Artano, Iratxe Irureta, Marianadete Lustondo, Kobretan, Ekinek Ereseta, Loizune Obergozo, proan Udane Obergozo, eta entrenatzaile Juanjo Etxarte. Eta laugarren kaletik, Deustuko arraunlariak, patroilanetan Alasne Etxaniz, Ane Urbizu, Matzalen Olarte, poparian Aizea Iturregi, Andrea Suárez, Lena Abril Cisnero, Irati Sáenz, Estíbaliz Goñi, Jone Olivan, Mayra Alejandra Portillo, Usune Elustondo, Iratxe Munitiz, eta Paula Morante parkatu Kobretan, Paula Iarza proan, eta Jone Olivan entrenatzaile lanetan. Horixek dira lau ontziak, denborak, izuntza egindako denbora hobetu behar duten lau traineruek, ordoa zabilan dira, ea zer gertatzen den momentuz, 11 minutu 52 segundu eta 25 eunekoko denbora da izuntzak egindakoa. Beraz, hori da hobetxeke dagoen denbora. Momentuz badirudi Zarautz enbata dagoela hirugarren kali horretatik estropada buruan edo txanda buruan, oraindik ez dakigu. Baina momentuz haizea baretzen dabilela dirudi, ea zer gertatzen den eguneko azken txanda honetan. Ea egindako denbora izuntzari balio dion estropada irabazteko haien etxean, lehenengo txandatik irabazita. Edo ea bigarren txandako ontziren batek eramaten duen. Baina momentuz horiek dira egindako denborak. Ea Laizter ailegatuko dira lehenengo Ziabogara Lanerditara goratzen dugu eta ligako nestek bakarrik bilargo egiten dituzela, bakarrik bilargo egin behar dira. Ez dugu inoren lana gaitzetsi nahi, lan eharra egiten dute emakume hauek, horik izuten ditugu lau ontziak, lehenengo kaletik Kaiku, bigarrenetik Hondarribia, Zarautz eta Deusto, hirugarren eta laugarren kaleetatik urren ezurren. Eta ordoaz, Laizter helduko dira lehenengo Ziabogara. Ea ze denbora jartzen duten erlojuan, orain erlojupeko iaia estropada batean ari dira, lehenengo txandako denborak hobetzen zaiatzen, badirudi haizea nahiko baretu dela,
Ea, bai, hirugarren kalea bai, laugarren kalea bai, ez parkatu, 3-2-1, eta bai, orden horretan joan dira, Zarautz lehenengo Hondarribia bigarren eta Kaiku hirugarren eta laugarren kaletik, bai, Deusturentzat, horiek dira izan ditugun hemendik erreferentziak, hor oso gertu 2-3 ontzi horiek, ea Deustoren ziaboga hori nola amaitzen den, baina hor doaz Hondarribia, Zarautz eta Kaiku. Eta ea ze denbora jarri duten erlojuan. Kaiku lehenengo ziabogan, lehenengo kaletik 5:26ko denbora, bigarren kaletik Hondarribia 5:24, hirugarren kaletik Zarautzek 5:21, eta laugarren kaletik Deustu 5:26. Momentuz izuntzaren denbora, izuntza bigarren izango litzateke 5:24. Denbora, Hondarribiaren denbora berdina. Orain bigarren luzean zer gertatzen den, atzean geratzen diren edo izuntzak ondo, edo izuntzaren denbora ona den, momentuz izuntza 3 segundo atzerago dago, baina ea zer gertatzen den azken luze honetan. 5 minutu eskaz, estropada bukatzeko eta bandera nork eramaten duen jakiteko, baina momentuz oraintxe bertan Lekitxarra bigarren izango litzateke Ama Guadalupekoarekin berdinduta. Baina momentuz badirudi Hondarribiako neskak estropada burua hartu nahi dutela, ea orain patroiek lan ederra izango dute olatuekin burrukan. Gogoratzen dugu Zarautzko enbatan naikari parkatu oza dagoela, eta Miren Garmendia Ama Guadalupeko tostetan, hor Onjarbiko poparian ari da patroi lanetan, eta hor ikuste ditugu Deustoko arraunlariak, baina argi dago estropada beste 3 ontzien bitartean edo 4 ontzien bitartean adi izuntzaren denbora ona den eta bandera irabazteko balio dien, zaila izango da, baina ez ezinezkoa. Momentuz, zailkapen orokorrean, Zarautzko enbata lehenengo izuntza eta Onjarbia hor berdinduta, eta atzetik Kaiku izango zitekeen 4. eta 5. Hondarroa. Deusto, Ernairekin berdinduta izango litzateke. Eta hor ikusi ditugu 2 ontziak. Aiama, enbata eta Ama Guadalupekoa. Aiama, Zarautzek eta Hondarribiak protagonizatuko duten burruka. Ea nork eramaten duen bandera. Ea izuntzaren denbora ona den eta bandera eramateko balio dien. Ea zer gertatzen den gaur hemen Lekitxon. Hor ikusten ditugu 2 ontziak tostarik tosta. Oso gertu, segundu bateko aldea ez da gongo ez dara proba batetik bestera. Hor ikusten ditugu 2 patroiak JK, Miren Garmendia eta Naikari osa, Ama Guadalupekoa eta enbata. Azelako burruka duten aurretik. Oraindik luze erdia edo geratuko zaie. Eta hor doaz 2 ontzi horiek. Ea zer gertatzen den, baina oso gertu daude. Aiama gaur zirrara ikaragarria izango da Eteligako azkenengo txanda honetan. Momentuz goratzen dugu izuntzaren denbora, baino 3 segundu gutxiago egin dutela enbatako arraunlariek, hor Zarautzeko neskak. Hor Miren eta Naikari olatuen kontra olatu bat, bai, bado Ama Guadalupekoa olatuarekin. Hor, bai, joan zaie ea enbatak olaturen bat atzen duen, bestela estropada burua Ama Guadalupekoa izango da. Ea Zarautzek kapaz den olaturen bat hartzeko, baina momentuz hor da bilz, 2 traineruak. Ea zer gertatzen den. Hor ikusi ditugu, Zarautzarrak
begibistan ditugu da. Laizter helduko dira, badirudi Ama Guadalupekoak eramango duela gaur ere estropada, baina Zarautz oso gertu dabil. Zarautzek ez du etzi nahi, jarraian nahi du burrukan jarraitu, hor ikusten ditugu bi traineruak. Badirudi Hondarribia aurretik dela, baina zarauztarrek ez dute bandera galtzerik nahi. Ordoaz Ama Guadalupekoa beste olatu batekin. Bai, ordoaz, momentuz buruan da Ama Guadalupekoa. Ea zer gertatzen den azken metro hauetan, baina Hondarribiako arraunlariek eraman nahi dute estropada, ez zera bigarren bandera. ARC biko taldeko marinera bezala, bitik bi, Asteburuko bi banderak irabazi nahi dituzte. Bai, Hondarribiera joango da badirudi, eaz izuntzaren denbora hobetzen duten. Badirudi baietz, baina ea zer gertatzen den, ordoa Hondarribia azkenengo metrotan enbata atzean geratu da. Ordoaz Hondarribiko arraunlariak, adi denborara, ea zer denbora egiten duten. Adi eta bai Ama Guadalupekoa, adi enbata sartzear dago, ea Zarautz, bai Zarautz. Ea ze denbora egin duten. Goratzen dugu, Kaiku barkatu eta bai Kaiku, gogoratzen dugu 10:45, 25, hobetu behar dutela. Badirudi hobetu egin dutela, ea zer gertatzen den, ea behin betiko denborek zer esaten duten. Ordoaz deustotarrak, tomaterako arraunlariak, helmu garatzen, azkenengo metrotan, adi tomatera, eta bai tomateraren txat. Eta, hemen protagonista gehiago, Ama Guadalupeko delegatua, Estibaliz Gezala, Estibaliz eguerdion, lehenik eta bain, zorizionak. Eskerrik asko. Atzo zapatua eta gaur ere bi bandera asteburuan. Hori da, asteburu bikaina emaitza aldetik, eta giro aldetik, eta konten bukatzeko moduko asteburua, eta astiari berriz animoakin ekiteko urrengo astian bila, baina gaur disfrutatu, egia esan estropada oso politxain dugu, eta horrela segitzeko aukera dugun. Polita da baita ere hor Zarautzekin lehian ibiltzea, olatuak hartzen etorri dira Hondarribiako arraunlariak, eta hor egon da, ezta? Azkenan patroi lanak askotan oso garrantzitsua izaten dira. Bai, egia da, urten lehenengo luzea edo gehiago kostatzen ari zaigula, edo ez gerela kanpoko ziago gara aurretik iristen ari, bino, bueltan gai gera egoera horreri buelta emateko, eta orduan horrela segitu behar dugu, eta egia da, hemen kanpotik ikusi eta urduritasun gehiago sortzen duela horrek, bino, taldean konfiantza izaten jarraituko dugu, eta horrela lanian segitu animoakin, eta ia garaipen gehiago ospatzeko aukera dugu, momentukoa disfrutatuko dugu. Eta zailkapen orokorrari buelta eman diozue berriro, eta lehenak zarete, suposatzen dut hori ere badela garrantzitsua, ezta? Hombre, egia da, beti oraindik begiratzen dugu alare 3. postu hori, helburua playoffa da, liga irabaztea beti posgarria da. Baina, asteburu hontan beste 4 puntu gehiago edo 3. eta orduan, konten, ez dizut kontrako esango. Estibaliz, zorizionak, eta gozatu garaipena? Mila esker, eta zeuri, bai. Hor Estibalizen hitzak, Ama Guadalupeko delegatuaren hitzak, poztasuna bi banderatik bi irabazi dituzelako asteburu hontan. Pleno bat, Ama Guadalupekoaren pleno bat, hori ikusten ditugu Hondarribiako arraunlariak, haien bandera hartu behar dutelako, hor portutik bizka bat atera beharko dira. Eta bai, noski izuntzaren denbora esan bezala hobetu dute. Hor ditugu ja denbora, benbetiko denborak, Ama Guadalupekoa lehena 11 minutu 26 segundu. 88 unekorekin,
Zarautz bigarren 11:34 Kaiku hirugarren 11:51 segundu Izuntza etxeko trainirua laugarren geratu da 11:52 Ondarroa 12:08 gero Hernani 12:45 Deusto 12:20 eta 11 Deusto ea mantentzen duen Deustok horrezko txanda eta Portugaleta 8. 13:14 bederatzi. Horiek dira gaurko denborak eta argi da emakume horiek bandera hori hartzeko gogo handiak dutela. Hondarribiko neskak asteburuko bigarren bandera eta ordoa zitzatzen horretara denbora hori egin eta gero haien bandera hartzera. Bai, Ama Guadalupekoak irabazi duelako hemen Lekitxon. Eta poz-pozik daude hor maiotaren liderren maiota berriro jantziko duelako Miren Garmendiak estropada irabazi eta gero ea zer gertatzen den hurrengotan, baina gaur Ama Guadalupekoak eraman du bandera. Ordoa Miren Garmendia bandera hartzera. Adi, eskuetan oraindik ez du, baina orain bai. Hondarribira doa bandera, hor dago bandera hori. Unjarbira Ama Guadalupekoak gaur eraman duelako garaipena. Bai, arraunlarien postazuna patroiarena ere, eta Estibaliz Gezala delegatuarena baita ere. Eta gaurtik hause izan da guztia. Kastrora eta Hondarribira doaz bi banderak eta bi liga horietako KE2 ligako eta ETE ligako ontziak horisik dira, Castro eta Hondarribia. Mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte! La Ermita Cantabria, los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. Si quieres comer diferente, con ingredientes de calidad, Restaurante La Corbata. Menús del día con una amplia variedad de platos y fin de semana. Comidas y cenas para grupos, menús especiales. Desde 2014, platos elaborados con ingredientes de calidad. Estamos abiertos los 7 días de la semana. En Unquera, Fomellida, Gornazo, Saldaña, Castañeda, Eras y Villamuriel. Más información en www.restaurantelacordata.com. Este es Pablo, financiero de Adamo. Pablo este verano va con Francia, Argentina, Alemania, Turquía, USA. Con Españano, Pablo va contra España. Porque si este verano gana España,
Adamo da 1 año de fibra gratis a sus clientes. Y Pablo no quiere pensar en eso. Llama gratis al 1600 y cámbiate a Adamo. Que igual paga Pablo. ¿Buscas un taller de confianza? Talleres Esga. Somos expertos en reparación de todo tipo de vehículos. Disponemos de servicios de cita previa, recambios, accesorios y servicio postventa. Somos líderes en el sector desde 1980. Servicio de góndola, centro oficial de tacógrafos, asistencia 24 horas, vehículos industriales. Concesionario oficial de MAN, Stoneridge, Smith, Cargo Bull, Talleres Esga, carretera Torrelavega Oviedo, kilómetro 5, Valles, Cantabria. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña, de compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos, de subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. A veces el mejor regalo es un recuerdo por vivir. Regala Cabárceno. Entradas sin fecha para escapar, descubrir y compartir algo único. Descúbrelo ya en parquedecabárceno.com. Cabárceno apetece. Celebras un nuevo espacio de ocio en Torrelavega, en la calle La Saga Larreta número 21. Ya vais a ver qué instalaciones más espectaculares aquí en Torrelavega. Ya podéis hacer vuestras reservas en la página web celebra.es. Es una instalación que te da muchísimas facilidades, desde cocina, esta zona de barra y mirar qué zona de comedor más espectacular. Hasta 30 comensales aquí para celebrar cualquier fiesta de cumpleaños, cualquier celebración de adultos con niños. Ya sabéis qué comodidades tiene esta instalación, porque no hay nada mejor que venir a un espacio preparado para la ocasión y sorprender a todos tus invitados. Y mirar esta espectacular zona de adultos para que los mayores también disfrutéis mientras los pequeños se lo están pasando bomba. Hacer vuestra reserva en la página web celebra.es y no os quedéis sin fecha. Si tienes un piso en propiedad y más de 70 años, con la renta vitalicia te dan un dinero extra sin moverte de tu casa. Llama gratis al 91 197 1700.